unibertsitatera sartzeko ebaluazio probarekin gabiltza, bat blokearekin, materialen propietateak. Hasiko gara trakzio saiakuntzarekin. Trakzioa, luzatzeko noranzkoan ezarritako esfortzu axiala da. Eta jakin beharko genuken formulak hauek dira. Alde batetik, sigma, tentsio unitarioa, indarra zati sekzioa, eta unitateak izango lirateke Newton zentimetro karra. Beste alde batetik, luzapen unitarioa. Eta izango litzateke luzapen absolutua, zati probetak izango luke hasierako luzera. Ez dauka unitateak, metroak zentimetroak, unitate gabe. Eta azkenik, O eta P tartean izango genuke Hooken legea. Eta Hooken legea dio tentsio unitarioa berdin, elastikotasun modulua edo Young modulua, bideak luzapen unitarioa. Trakzio saiakuntzan formulez gain grafiko ere garrantzitsua da. Azter dezagun tarte bakoitza. O eta P bitartean Hooken legea betetzen da eta erantzuna da elastikoa eta proportzionala. Ezartzen zaion indarraren proportzioan jasatzen da deformazioa. Eta indarra eragiteari guztien zaionean, pisak hasierako luzera hartzen du. P eta E bitartean erantzuna elastikoa da, baina ez proportzionala. Tarte honetan, P eta bitartean ez da Hooken legea betetzen. Eta deformazioak ez dira indarrekiko proportzionalak. E eta I tartean gaude erantzun plastikoan. Eta horra agertzen diren deformazioak iraunkorrak dira. Indarrari eragiteari uzten zaionean, piezak ez du hasierako luzera berreskuratzen. I puntua, isurpen puntua, altzairutan agertzen den fenomenoa da, eta tentsioa handitu beharrik ez dago altzairua luzatzeko. S puntua, estekzio puntua, probetaren erdialdean kontrakzio bat agertzen da. Eta azkenik, H puntua, haustura puntua. Probeta hautsi egiten da. Bestalde, material ezberdinek, Youngen modulua edo elastikotasun modulua ezberdin dute. Hemen ikus dezakegu adibide batzuk. Altzairua, kuprea, aluminioa eta polietilenoa. Grafika, tentsio unitarioa eta luzapen unitarioen erlazioatzen ditueta. Noiz da garrantzitsua erantzun elastikoa izatea? Batez ere, elementu mekaniko eta egituretan. Indar bat jasatzen duen elementu mekaniko eta egitura batek, indar hori eragiteari uzten zaionean, hasierako egoerara itzutzea garrantzitsua izango litzateke. Hor jakin beharko dukena, Hooken legea, sigma P, tentsio unitarioa berdin Youngen modulua bideak luzapen unitarioa, eta beste alde batetik, material guztiek izan dute segurtasun koefiziente bat. Tentsio muga, zati laneko tentsioa. Eta noiz ematen da erantzun plastikoa. Berantzun plastikoa ematen da laminazioan, extrusioan, embutizioan, piezaren azken forma hasierakoaren ezberdina denean. Bestalde, gogortasun saiakuntzari dagokionez, hemen aztertuko duguna Brinell saiakuntza izango da. Brinell saiakuntzan altzairuzko bola gogor bat erabiltzen da, diametroa ezaguna dena, D maiuskula, eta P indar bat ezartzen da. Saiakuntza honetan, jakin beharko duke zenbat den atzaren diametroa. Zein da formula? Jar Brinell, HB, berdin, B bider P, zati, P bider D, parentesi artean, D, ken, erro, D berbi, ken, D berbi. Eta emaitza, eman beharko litzateke, hemendik atera den emaitza, zenbakia izango litzateke, HB, 10 izango litzateke bolaren diametroa, 3000 ezarri den indarra, kilogramo indarretan, eta bestalde, azkeneko datu hau izango litzateke, zenbat denboraz ezarri den indar hori. Azkenik, makinek eta egiturek karga aldaketak eta kolpeak jasaten dituztela esan behar da. Eta kolpe horiek neurtzeko, talka neurtzeko, daukagu txarpiren pendulua. Kasu honetan, neurtzena da talkarekiko erresistentzia, edo ditu aldigu baita ere erresilientzia.
daukagu pendulu bat, hasieran H0 alturarekin, hemen daukagu gure probeta, pendulu hau uzten denean, talka egiten du probetaren kontra, hautsi egiten du, eta altura batera atxera ailegatzen da. Neurtzen duguna da, erresilientzia edo talkarekiko erresistentzia. Hasiera batean, kalkulatu behar dugu energia, tau, masa bider gravitatea bider hasierako altura, ken masa bider gravitatea bider azken altura. Hemendik ateratzen dugu energia bat, joule. Eta gero, kontuz, hemen agertzen da sigma, baina ez da tentsio unitarioa. Hau da, txarpiren pendulua, talkarekiko erresistentzia, eta letra berdinarekin dagoen arren, gauza ezberdinak dira eta unitate ezberdinak. Tau, energia, jouletan, zati sekzioa, metro karatu.